Herriko txistularioi egokitu zaigu. Lehenik eta behin, eskerrik asko urtez urte gure goikosi desafinatu eta oraindik jotzen ez dakigun labe molan saiakerak eta atabal erredoble zakarrak hain umore honez hartzen jarraitzeagatik. Gaur egungo txistuaren arbasoa duela 35.000 urteko txirula zahar bat omen da. Izturitze eta otxozelaiko kobazuloan aurkitutakoa. Putre ezurrekin eginikoa. Txirula hura jotzen zuen ark zer pentsatuko ote luke. Bueno, kontua kontu, urtez urte txistulario berria alaitzeko eta musikaren goxotasuna, plaza, etxe eta herriko txoko guztietara zabaltzeko ahaleginean jardun dugu. Eta ez festa garaian soilik. Urte osoan zehar, Goruntz dantzataldearen dantzari txiki eta emanaldietan, herriko festetako mezaz sarreretan, ormaizteriko errege zamalkadan eta hainbat ekitaldi eta ezkontzatan besteak beste. Urte guztiko borondatezko lanaren sari gisa hartzen ditugu Aziriko Santa Marina jaien eta Andramari jaietako lehen egunean egiten ditugun goiz eresiak. Eresi hauek, hala ere, ez dira oraingo kontua. Ez dakigu zehazki noiztik datorren ohitura izango den, baina herriko hainbatek oroitzen dutenez, lehenengo segurarrak eta ondoren legazpiarrak ibili omen ziren. Zenbatetan entzun ote dugu. Zuek bai ondo, kotxeetan alde batera eta bestera, segurako lepaokerrak oinez egin behar izaten zuen herriko buelta. Baserrietako sukaldeetan eskainetako patxarrak lagunduko ziola uste dugu. Segurako txistulari horiei errelegoa legazpiko txistulariek eman zieten esaten dutenez, eta Gabiriko baserri auzo guztietara iristeko Andramari eta San Roque egunez ibiltzen omen ziren Gabiriako bazterretan txistu astinduz. Handik urte batzuetara, Goruntz dantzataldearen bueltan elkartutako herriko gazte batzuek, Ormaiztegiko Paiskual txistulari zaharrarekin ikasitakoek hartu zuten usadioaren lekukoa. Andramari egunean, goizeko 8:30 plazako iturriaren bueltan elkartu eta jotzen zuten lehen biribilketa. Ondoren, Zanizuan ikasi eta jauregira arteko lanak egiten omen zituzten. 10:30 zintzo demonio mezetara iristeko. Oraingo belaunaldikoak ordu horretan gozaltzen egonoi gara. Txistulari horiek 3 bat urtez jarraitu omen zuten, eta Gabiriako lehen belaunaldi horri herriko beste gazte talde bat bildu omen zitzaion. Eta usadioak indar berritzeko asmoz, Andramari eta San Roque eguneko etxez etxeko ohitura abuztuaren 14 pasatuten. Meza nagusiaren bueltako txistu jotzearen ohiturarekin ere jarraitu zuten. Garai hartatik gaur egunera arte, hainbat txistulari eta atabalerok hartu dute etxez etxeko eresian parte. Belaunaldi berrienak Andramari jaietako goiz eresiaren ohitura abuztuaren 14tik 13ra pasa dugu duela ez urte asko. Borondatezko lana eta festa uztartzeko asmoarekin. Urte hauetan guztietan, 35 bat txistulari aritu gara ohitura hau mantentzeko ahaleginetan. Gabiria bezalako herri txiki baterako zenbaki benetan polita iruditzen zaigu. Horregatik, urte hauetan ibili garen txistulari eta atabaleroi omenaldia egiteko asmo, gurekin ez daudenei bereziki, aurtengo eresian hainbat belaunalditako txistulariak elkartu gara. Horretarako, hainbatek instrumentuei hautsak kendu beharra ere izan diete, behon deiela. Ea aurrerantzean ere, usadio zahar honi belaunaldi gazte berrien bitartez, osasunez eta askatasunez eusten diogun. Besterik gabe, biribilketa pare batekin emango diegu hasiera Andramari jaiei.
Eskerrik asko.